Egun on guztioi, Izurretarentzat ore handia da berdin sare abian programaren aurkezpena bertan egitea. Gurea bezalako udalerri txikiarentzat hain beharrezko den programa. Udalbatza osoaren izenean, ongietorririk berona eman nahi diet Eudeleko lehendakariari, Estrella Praiz, emakundeko zuzendari Miren Elgaztarrari, parte hartzen duten Eduarreko ordezkarei eta hemen dauden pertsona guztiei. A menudo, los pueblos pequeños nos enfrentamos a retos particulares. Pensamos que por ser pequeños no tenemos los mismos recursos o tenemos menos capacidad. Pero un programa como este viene a demostrar todo lo contrario, que uniendo fuerzas, compartiendo conocimiento y trabajando en red, nuestra capacidad de acción se multiplica. Izurretan uste dugu, berdintasuna funtsezko zutabea dala. Horregatik, holoko ekimenak babesten ditugu eta hoiekin bat egiten dugu. Espero dut, gaurko ekitaldiak, esperientziak partekatzeko eta indartuko gaituzten aliantzak sortzeko balio izatea. Besterik gabe, ongi etorrean baten dizuet berriro eta topaketa emankor bat opa dizuet. Mila esker eta hitza, eskerrik asko. Egun on guztioi eta lehenik eta behin eskerrik asko zuri Izurretako alkateari, udalerri txikien ordezkarien topaketa hau egiteko gune hau eskaintzeagaitik. Gero bestetik ere eskerrak eman nahi dizkiet, eman nahi dizkizuet zuen esperientzia gurekin konpartituko dituzuen mankomunidade eta udalerriei. Zorionak zuen lanagaitik, zuen esperientziek erreferente eta inspirazio gisa balio digute. Bat gatoz, bai bizilagunekiko dugun hurbiltasunean eta baita gure bokazioan ere. Hau da, gure komunitateak zaintzean, pertsonei laguntzean eta gure hurbiltasunetik indarkeria matxistarik gabeko Euskadi berdinzaleagoa eta bidezkoagoa eraikitzean. Zarautzen, emakume bat orain gutxi erail izanak, erakusten du emakumeen aurkako indarkeria dela desberdintasun adierazpenik krudelena. Eta aurrera egiten ari garen arren, oraindik ere gure gizartean dirauela. Horren aurrean, erakundeen ordezkariei erantzun eraginkorrak ematea dagokigu, modu koordinatuan lan eginez eta tokiko mailatik berdintasunerako politika publiko eraginkorrak garatze lagunduko duten tresna eta baliabideak eskuratuz. Eta berdintasun politikak bultzatzeko bide horretan, Eudelek eta emakundek bide lagun izan nahi dugu. Berdinsarea udal sarearen bitartez eta udalerri txikiek, hau da 7.000 biztanle baino gutxiagoko udal txikiek, dituzten behar izan bereziei erantzuna emango dieten tresnen bidez. Udalerri bat bera ere atzean ez geratzea bilatzen dugu, eta asmoa da pertsona guztiek bizi diren lekuan bizi direla aukera izatea, ekitatea, erantzunkidetasuna eta indarkeria matxista desagerraraztea sustatzen duten tokiko politikez onuratzea. Eudel y Emakunde ponen en marcha este programa para apoyar a los municipios de hasta 7.000 habitantes para trabajar juntos en el impulso de políticas locales de igualdad, para que no se quede nadie atrás y podamos contribuir a los avances en el cumplimiento de la ley para la igualdad. El objetivo es que todas las personas, vivan donde vivan, puedan beneficiarse de políticas locales que promuevan la equidad, la corresponsabilidad y la erradicación de la violencia machista. Se trata de facilitar a través de la red de Berdinsarea espacios de trabajo conjunto entre municipios, donde os acompañaremos para organizar vuestras estructuras y compartir recursos que permitan incorporar el enfoque de igualdad en todas vuestras políticas locales. Acompañar a los municipios es una de las misiones fundamentales de Eudel. Y en todos los foros institucionales ponemos en valor que los municipios pequeños representamos la esencia de la comunidad. Hay más cercanía entre los vecinos y las vecinas y esto facilita que se crean redes comunitarias de apoyo y de solidaridad. Las relaciones entre las personas son la base para una convivencia justa y equitativa y contribuyen a nuestro bienestar, tanto colectivo como individual. Nuestra técnica de igualdad de Eudel, Eukene de Miguel, será la encargada luego de explicaros los detalles de este programa y de resolver todas las dudas que planteéis. Como decía, nuestro marco normativo es la Ley de Igualdad de la Comunidad Autónoma de Euskadi y también la Ley de Instituciones Locales. Ambas leyes recogen que todas las entidades locales, sea cual sea nuestro tamaño,
tenemos la responsabilidad y la encomienda de desarrollar políticas de igualdad. Para ello debemos dotarnos de nuestras propias estructuras de impulso de la igualdad con personal técnico, con dedicación y con recursos suficientes. Pero en la práctica somos conocedoras de las dificultades que los municipios más pequeños tenemos, y lo hablo desde mi experiencia como alcaldesa del municipio de Derio. Muchos contáis con apenas una secretaría municipal y un administrativo para hacer funcionar todo el ayuntamiento. Y se puede dar la paradoja de que contáis o contamos con planes de igualdad, pero que luego no tenemos recursos suficientes para poner en práctica esos planes. Desde Eudel y Emakunde estamos convencidas de que el trabajo en red y la cooperación intermunicipal es la vía más eficaz para lograrlo. A través de Berdin Sarea ponemos en marcha este programa que ofrece formación, acompañamiento y asesoramiento a los municipios de hasta 7.000 habitantes. Este nuevo servicio va dirigido a todos y el servicio de asesoramiento se refuerza para quienes no tenéis estructura estable de igualdad en vuestras entidades. La fórmula de trabajo es la estrategia agrupada de políticas y la gestión compartida de servicios y recursos de igualdad. Una fórmula que ya funciona con éxito en los 3 territorios. El ejemplo está en las cuadrillas en Álava y en mancomunidades tanto en Bizkaia como en Gipuzkoa. Eta bukatzeko, udalerri txikien funtsezko eginkizuna aldarrikatu nahi dut. Udalerri txikiak abanguardia izan gaitezke, izan ere eskala txikian hurbil gaude, elkarri aditzen diogu eta sormena daukagu. Eskala txikiak aukera ematen digu berrikuntza guneak eta laborategiak izateko, hau da, berdintasun politiketarako formula eta praktika berritzaileak esperimentatzeko guneak izateko. Ekimen hau apustu bat da, eskala txikieneko udalerriak indartzeko, herritarrak ahalduntzeko eta sarea eraikitzeko. Egia baita, berdintasuna lortzeko eta indarkeria matxista desagerrarazteko ezinbestekoa dela udal bakoitza bere aniztasunetik, konpromiso sare horren parte aktibo izatea. Eta bukatzeko, eskerrik asko bihotz-bihotzez, udalerri guztiei orain arte, berdintasunaren alde egin duzuen lanagaitik, daukazuen inplikazioagaitik eta bidea erakusteagaitik. Eta besterik gabe, hitza emango diot, Emakunderen zuzendaria dan Miren Elgarrestari. Eudelek eta Emakundek bultzatzen dugun berdin sareak bere sorreratik izan du konpromisoa gure herriko udalerri txikiekin bertan berdintasuna bultzatzeko. Urte hauetan aholkularitza eta orientazioa eman zaie udal txikiei bakarrik edo taldeka berdintasun egiturak sortzeko. Berdinsareak batzorde zehatz bat izan du urtetan horretara bideratuta. Bultzatu dira mankomunitate mailako esperientziak eta azken urteetan ere berdintasun politiken meiestremin izena horren edo zeharkakotasunaren lanketa eginda udal txikiekin. Berdinsarearen 20-30 estrategiak zer bilatzen du? Bilatzen du udal txikiek jardunbide aurreratuak eta egitura sostengarriak izatea berdintasunean. Udalerri txikietan berdintasun politikak bultzatzea da, estrategia berriak indartu nahi duen lehentasunezko arloetako bat. Urtetan zehar sarea funtsezko gunea izan da lan horretarako, eta oraindik ere funtsezkoa da laguntza personalizatua eskaintzea, bai eta udalerri txikien eta udal elkarten artean partekatutako lan esperientziak sortzea ere. Jarduera hildoak askotarikoak dira, baina bereziki, eta Esterrek ere aipatu du, garrantzitsua da udalerri hoietan indarkeria matxista heltzea. Erantzun eraginkorrak eta haien errealitatea egokituak bermatzeko. Berdinsare abian egitasmoa, 7.000 biztanle baino gutxiagoko udalerriei zuzenduta dago. Hoiek baitituzte baliabide gutxien eta zailtasun handienak berdintasunerako politika garatzeko eta finkatzeko. Egungo egoera herrialdez herrialde honakoa da. Araban udalerri txiki guztiek dute berdintasun zerbitzua kuadrilen bitartez antolatuta, beraz ez dago 7.000 biztanle baino gutxiagoko udalerririk berdintasun zerbitzurik gabe, zabalduta dago. Bizkaian berdintasun zerbitzurik badauden 7.000 biztanle baino gutxiagoko udalerriak
54 dira. Eta Gipuzkoan 53 udalerri daude 7.000 biztanle baino gutxiagokoak. Helburua beraz da Euskadiko lurralde osoan emakumeen eta gizonen berdintasunerako legea benetan bete dadin erraztea eta hala Euskal Herritarren 100tik 100arengana heltzea. El objetivo del programa Berdin Sarea Abian es impulsar la implantación de políticas de igualdad en municipios de menos de 7.000 habitantes, ayudando así a los pequeños municipios a cumplir con la ley para la igualdad. Y para ello es importante fomentar el trabajo en red entre municipios pequeños para compartir experiencias y consensuar también soluciones conjuntas. Así, a través de este programa se pretende crear un espacio compartido de aprendizaje e innovación, un espacio dinamizado en el que los municipios puedan compartir recursos, metodologías y buenas prácticas en igualdad. Se trata de apoyar a los pequeños municipios a través del acompañamiento y de la formación. Formación en políticas de igualdad, legislación, integración de perspectiva de género en las políticas y en los procedimientos de trabajo administrativo o la prevención de la violencia machista contra las mujeres. Es muy importante que la igualdad llegue a todos y a todas las personas de nuestro país, también a quienes viven en localidades pequeñas. Creo que Berdin Sarea es un ejemplo de trabajo en equipo y de creación para que la igualdad llegue a toda la población, que es nuestro principal y también último objetivo. Berdin Sarea es un ejemplo de ello. Por eso agradezco el trabajo realizado en estos años. Espero que Eudel y Emakunde sigamos remando juntas hacia el mismo horizonte y doy las gracias también a todas y todos los representantes municipales que diariamente estáis y dais pasos hacia la igualdad en vuestras localidades. Mila esker guztioi. Egun guztioi, Amagoia Arrieta, Eukene de Miguel, Amagoia Emakundetik eta nik Eudeletik elkarlanean ibiltzen gara Berdin Sarea hain zuzen ere bultzatzen. Eta gu izaten gara erreferenteak tekniko mailan, ez? Zuen teknikariek eta gurekin izaten dute harremanen normalean. Bueno, Vale, eskerrik asko. Zebarritu. Bueno, laburki azalduko dizuegu, zeintzu diren programa honen edo ekimen berri honen helburu zehatzak eta baita zeintzu diren ildo nagusiak. Apurtzu bat gehiago kokatzeko. Gero beste zerbait, gero esperientziak ezagutuko ditugu eta denbora baldin badugu, bada beste ekintzatxo bat egingo dugu hemen gaudenon artean. Orduan, zeintzu dira Berdin Sarean Abiaren helburuak? Lehen entzun dugu 7.000 beztaletik berako udalerrietara zuzentzen dan ekimen bat da, berdintasun politiken ezarpenean laguntzeko, aholkularitza emanez, udalerri txikiek berdintasun legean agertzen diren hoiek eta bete behar hoiek betetzen aholku ematen eta laguntzeko. Eta udalerri txikien arteko sarelana sustatza oso garrantzitsua da. Bereziki 7.000 bestelatik berako udalerriak zaitasun gehiago ditugulako, ez? Udalerri txiki moduan zaitasun gehiago ditugu berdintasuna bultzatzeko, eta orduan batzen baldin bagara indarrak batuta errazago izango zaigulako berdintasun politika horiek bultzate eta martxan jartzeko. Horretarako gaude gu ere Berdin Sarea moduan Emakunde eta Eudel, ezta? Eta horiek izango lirateke programa honen helburu nagusiak. Gero baditugu ildo nagusiak ere, hauek bion artean azalduko ditugu. Ildo nagusiena esan dezakegu, edo lehenengo ildo nagusia izan daiteke, gaur bertan martxan jartzen ari garen espazio hau. Bale, barkatu, Azkenean, espazio hau,
espazio honen sorrera eta ematen ari garen zabalkuntza hau ikaskuntzarako eta berrikuntzarako gune partekatua izatea nahi dugulako. Horrezegatik espazio hau sortzea oso garrantzitsua da. Egia da, esan dugun bezala, berdinzarea aspalditik dagoela espazio bardintasuna bultzatzen udal txikietan berdinzarean ditugun espazio horietan, baina egia da indar berri bat eman nahi diogula ekimen honekin. Orduan, gaur bertan sortzen dugu espazio zehatz hau berdintasuna bultzatzeko, eta oso garrantzitsua da. Orduan, lehenengo ildo nagusia izan daiteke ikaskuntzarako eta berrikuntzarako gune partekatu hau sortzea. Horregaz batera, berdintasunerako esperientziak trukatzeko aukera izango dugu udalerri desberdinen artean, gunean dinamizatuko dugu, zenolako baliabide dituzuen udal mailan, zenolako metodologiak martxan dituzuen edo ez, zenolako jardunbide egokiak dituzuen, horrek partekatuz eta indarrak batuz aurrera pausoak ematen joateko. Eta horretarako izango ditugu bai bilera virtualak eta baita aurrez aurrekoak. Gaur egun aurrez aurreko bilerak aspalditik martxan ditugu, eta egia da toki desberdin, udalak baditugunez, toki desberdinetan eta distantziak daudenez, azkenean aurrez aurrekoak izatea behar bada momentu batzuetan komplikatuak izango direnez, momentu virtuala hoiek izatea ere oso garrantzitsua izango dalako danontzat. Orduan, bai izango ditugu aurrez aurreko ekintza batzuk eta baita virtualak ere. Eta beti zuen beharretara egokituta. Nolabait udal txikien beharretara egokituta. Bale, beste hildoetako bat aholkularitza izango litzateke. Orain artean eskaini dugu eta zabalek izan dugu banako aholkularitza eskaerei erantzuteko, bide puntuala izango litzateke galdera bat edo era bat puntualki planteatzen denean udal batean, eskaini egiten diegu, gure aldetik eskaini ditzakegun bai legearen ezagutzatik, bai baliabide desberdinak dagozan heinetik eta gure eskura dauden elementu guztiak horren mesedera ipinita. Baina programa honetan barria izango da taldeka antolatzeko aholkularitza zerbitzua ere eskainiko dugula. Orduan, lehenago ere, Mirenek eta Esterrek azaldu dute zelan formularik eraginkorrena eta arrakastatsuena orain arte ezagutu izan duguna da, udalerri txikiak alkartu egiten direnean euren baliabideak partekatzeko, baina bebai estrategia partekatu hori eraikitzeko. Baina horrek suposatzen du nolabait antolatu beharra, erabakiak hartu beharra, ados jarri beharra, eta bakoitzak zer ipiniko duen eta zer atarako duen elkarte horretatik edo formula partekatu horretatik ezarri behar da. Eta gure eskaintza, aholkularitza eskaintza, zentzunetan izango litzateke erabaki bide horretan hain zuzen ere laguntzen joatea. Bai? Badaukagu honetan aurretik egin dugun esperientzia piloto bat, Enkarterriko 10 udalei lagundu genien bide honetan. Enkarterrik bazeukan bere momentuan nolabaiteko antolakuntza bat eta partekatu egiten zuten teknikari zerbitzua, zainbeste pertsona bera, baizik eta berdintasun zerbitzua partekatuta zuten, eta gure laguntza eskaini genien. Horretan, pausu bat emateko, urrats bat gehiago emateko, eta antolakuntza hori askoz ere egonkorragoa izan zedin, eta batez ere partekatu nahi zuten sustapen zerbitzu hori, zerbitzu baino gehiago egitura hori, sendotzeko eta partekatzeko. Eurekin batera, kasu honetan arduradun politikoak izan ziren, gehien bat alkateak, zenbait saiotan alkarrekin egon ginen, euren kezkak eta argitzen, baina aldi berean, zer zeukaten zintzan egoera, zintzan euren eskualdean zeuskaten baliabideak bai propioak udalez udal banatuta zeudena, edo baita ere amankomunak zirenak,
Eta horregaz guztiaga saiatu ginen antolatzen, zeitzura hartu zezaken komunitate hori, nolabait berdintasuna elkarrekin bultzatzeko, ez? Esperientzia horretatik ikasi genuen guztia, zerbitzu berri honen aldera ipinten dugu eta eskaintzen dizuegu akonpainamendu edo laguntza bide horretan, ez? Eta hor ikustea tartean dagozan prozesu guztiak, hau da, ados jartzea, konforme egotea partekatzeko horretan, banaketa zelan egin, finantziazioa zelan partekatu ere bai, zer jarri behar duen bakoitzak eta zer baliabideak, tokiko baliabide horiek zelan denon aldera partekatu eta horrelako prozesuetan, bai? Egia da, direzela prozesu lasaiak, mantxo hartu behar direnak, gauzak egonkortu egin nahi baditugu, fundamentu sartutako erabaki izan direlako, ez? Orduan, guzti horretan laguntzeko eskaintza hori, aholkularitza eskaintza egiten dugu. Orduan, banakoa, askoz ere puntualagoa normalean, eta baita bigarren zerbitzu hau taldeka antolatzeko proposamen horregaz. Gure hirugarren programa, behar bada hau, berez ez da hain barriztatzailea edo baino bai da prestakuntza pilulak eskaintzea, online arituko gara, pilulak izango dira, oda saio laburrak izango dira, ordu bete, terdi, ordu bi gehienez jota, konexio bitartez, eta gainera beste idatzizko baliabideak eta eskainin soneri laguntzeko. Orban, pilula bakoitzan gure helburua da gai zehatz bat tratatzea eta horren gainean planteatzen diren gaiak edo edukiak jorratzea, baina baita ere gai horren gainean sortzen diren zalantzak, eskak eta barrekoak jasotzea, bertan argitzea eta bertan ezin badugu, ikerlan baten ondorioz erantzuna emotea, bai. Gure asmoa da 3 astetik 2 asterik behin halako pilula bat eskaintzea, saiatuko gara bilatzen bai egokien izan daiteken ordutegi bat, hasiera baten bai arduradun politikoak eta baita arduradun teknikoak parte hartu aldabe honetan, eta, gure asmoa da oinarritik hasita, hau da, legeak eta arauak zeintzuk diren, eta ikusita zeintzuk direzen, bai, Mirenek eta Esterrek epatu dituzten legezko mandatu horiek ezagutzea zeintzuk diren, eta hortik abiatuta, beste gai batzuk ere jorratuko ditugu. Berdintasun politikak garatzeko egiturak zelakoak diren, zeintzuk diren funtzionatzen dutenak, zer ematen dion horreri egonkortasuna eta jarraikortasuna, zergaitik formula batzuk funtzionatzen duten beste batzuk baino beto, bai? Adibidez, jakin badakigu zenbait udalerri txikietan bilatu daben irtenbide izan da halako enpresa bitartezko zerbitzu kontratazio bat egitea eta zenbait ordutan, adibidez, udalean jarduten dan pertsonaren bat edo lantaldetxo bat egotea, ez? Horrek ematen dau edo albidetzen dau zenbait gaietan aurrera egitea, baino ez adibidez barnera begira eta aipatu dugun mainstreaming horretan aurrera egiteko aukera gutxi ematen ditu horrek, ez? Eta ez dagoelako, ez dalako errezabe kanpoko pertsonekin barnera eragitera, udal barnerako prozesu horietan eragitea kanpoko den norbaiten aldetik, ez? Ordan, halako gauzak denboraz ikasiz joan gara eta hori guzti hori eskainiko dizugu egiturei dagokionez. Genero ikuspegia lan prozesuetan txertatzea zer suposatzen du, zein lan prozesuetan txertatu behar den, zer esaten duen honetan legeak eta zeintzuk dira legezko eskakizunak, horrelako kontuak argitze ere bai. Beste pilula bat, bai, indarkeria matxistari gure udaletan aurre egiteko baliabideak zeintzuk diren, zein dan eskatu egiten dana, zeintzuk diren baldintzak egoerak eta bar, horrein inguruan dagoena ere ezagutaraztea. Herri txikietan jardunbide onak partekatzea,
gaurkoan egingo dugun hauxe bera, baina denboran zehar joango gara aurkitzen formula desberdinak eta igual gaiz zehatzei lotutako esperientziak partekatzeko guneak ere izango ditugu pilula horien bitartez. Pilula guztia gainera grabatu egingo ditugu eta gerora ikusteko edo berpasatzeko aukera ere egongo da eta dokumentazio osagarria eskainiko dizuegu. Hau da, tratatzen duguna idatziz ere jasotzeko aukera izango duzu, ez? Helburua azkenean honen guztiaren denboraren denboraz, hasieratik, baina denboraren denboraz, helburua izango da, nolabait, udalen arteko, udal txikitsuen arteko sare horik sendotzen joatea, igual interes partekatuak dituzten lantaldetxoak eta horrelakoak sortzeko aukera ere izango dugu. Eta elkarlana bultzatzeko eta partekatzeko espazio horiek bultzatuko ditugu eta azkenean hori izango da gure helburu. Programa guzti hau, osaera honetan nola daitezteko guretzat berdinsareatik esperimentala da. Kontatu dizuegun moduan, zenbait gauza ikasi ditugu ja denboraren denboraz eta ekinaren ekinaz, eta beste batzuk oraindik aurkitu behar dugu zein izango da formularik hoberena. Ikusi behar dugu, ea planteatzen dizkizuegun kontu guzti hauek funtzionatzen duen, benetan zuen baldintzetara egokitzen diren edo ez, mesede egiten dizueten edo ez. Hori, ensaioi error deritzan bide horretatik frogatzen joango gara, baina guri asmoa bai da, programa naiz eta hobekuntzak egin, programari jarraikortasun bat emotea, denboran eta, eta zabalkundean nola baita da penean, bietan. Ikusten dozuenez, uste dut hasieran ez dugula esplikatu, badago programari jarri diogun izenari berari ere, badago hor hitz joku bat, ikusten dozuenez jarri dugu abian, kabiak edo abiak, eta abian martxan jartze horretan, badago hor hitz joku bat, ez? Gure lehena, uste dut sarreran gengozala jorretako alkatearekin komentatu dugute. Klar, gu berdinzarean ezin garagon txikiak garelako. Hori ez da egia. Berdinzareak daukaz eskakizun batzuk, sarearen kide izateko, baina gure ideia da, eskaintzen dugun aholku laguntza eta bide honetatik, abian jartzea inzuzen ere udalerri txikiak kabitik ateratzeko eta sareara sartzeko, ez? Ordan, joko horretan gure buruan oso zentzu handia zeukan honek, akaso esplikatuta ez horren beste. Baina, hor dago jokua, jakin dezazuen ere bai. Hasiera baten hau da, eskaintzen duguna, egiten dugun planteamendua, hasierako planteamendua da, eta hobekuntzak eta ikasteko asmotan gaude. Hemendik gaurtik hasita gure asmoa da ja lehenengo pilulak martxan jartzea, datorren 2 astetan eskaintza ailegatuko zaizue. Segurenik gaurko saio honen grabazioagaz edo bideoagaz batera lehenengo pilulen datan berri emango dizuegu eta, era arresean izango da, konektatu. Saiatuko gara topatzen zein iz naiteken ordutegirik egokiena zeuentzako. Bakagu horretan, adibidez Baske Eskolako ordutegiak izaten dira eguerdi Baskalordu ordutegi horiek, ordan, berdintasuna jatearen truke edo egiten dugu horretan, baina, horrek funtzionatzen dute horrelako ordutegiek, baina horretan ere ikasteko gaude eta ikusteko zer funtzionatzen duen hoberen, ez? Eta aurkezpenaren, gure ondoren gure atzetik etorriko dira edo ikusiko ditugu zenbait udalerriek edo udal taldeek, hobeto esan da, ze nolako antolaketak egin dituzte, guzti honi erantzuteko udalerri txikiak izan da. Horietako batzuk berdinsarearen kide badira, eta beste batzuk ez, baina, adibide desberdinak erakutsi genizki zuen, eta horretarako, pilatu dugu lurralde bakoitzeko adibide bat, gaur zuekin paktekatzeko eta ikusteko formula desberdinak ere egon direla.
gurekin izango ditugu Segura, Legorreta eta Zaldibiak, hiru udalek alkarturik egin duten formula, bai, hori da adibide bat. Bizkaian ikusiko dugu Txorierriko komunitatea, hain zuzen gure presidentearena, eta ez dugu aukeratu horregaitik, baina salida izan da. Horri, ikus dezagon Bizkaiko komunitate horrek zelan egiten duen bere antolaketa eta zelan kudeatzen duen guzti hau. Eta hirugarren kasua, arrakasta kasua izango da, Aiarako kuadrillako kasua. Non kombinatu egiten da udalerri txikiak eta udalerri ertainak, esain txikiak, ez? Eta formula horretan ere zelan aurkitu duten bidea. Bai? Orduan beste barik, ez dakit, konektatuta ditugun... Bai, badagoz? Bai, hau bakexo. Ni Arantzazu Baztarreka Izagirre naiz, Legorreta, Segura eta Zaldibiko berdintasun teknikarien, alkaten batek emetu nahi izan, baina azkenen ezin izan da, eta nitu gauzat azaltzea. Entzuten zat? Bai. Bale. Saioko naiz, nahiko argi hitzeiten, matematek ulertzen ez baldin baditeo, batugon hitzeiten saioko naiz, baina, bueno, holaxe jungo beha. Bi tramotan azalduko dut, batetik nola izan zen berdintasun teknikarin kontratazion prozesua, eta gero lan egiteko modue izango litzeke beste alde batetik. Orduan, lehenengo kontratazioa nola aintzan azaltzeko, 2015-2019 legealdia goaz, hor, urteotan, Gipuzkoako Foru Aldundik sustau nahi zon herri txikitan berdintasun teknikarin kontratazioa. Eta, oain zuek egiten nahi zaten erantzeko, pentsatzen dut, hasi ziren herri desberdinei galdezka, zeinek eukiko teluken interesa, baliabidek kontratazio hori aurre amateko. Hortako, hasi ziren lehenengo behintzat, eta ez dakit hortaz aparte beste numaitetik jozuenaz, Gipuzkoako Foru Aldundik daukan berdin bidean programan ja parte hartzen nahi ziren herrikin harremanetan. Berdin bideanen 10.000 biztanletik berako herrik parte hartzen du berez, nahiz praktikan asko txikiagoak diren gehienak, eta mankomunen daukie berdinbideanek eskaintzen diela berdintasun politikak aurrera emateko baliabide teknikok, formakuntzak eta baita ere elkarren arteko sare bat, esperientzik eta partekatzeko eta formakuntzak jasotzeko eta bar. Eta hortik interesa adierazi zuen 3 herri hauek, behintzat gehiok ez dakit egin zuen, baina behintzat nik lan egiten duten 3 herrik bai. 3ek 2011-tik aizien berdinbideanen parte hartzen, bakoitzak bere ibilbide propioa egin da zeuken berdintasun alorren, eta bakoitzak zeuken berdintasun alorrea ematen zuen arduradun tekniko eta politiko bat. Kasu batzutan kulturakoa zen, besten baten gizarte langilea, eta gero uneko politikarik. Batzutan alkatea, beste batzutan zinegotzien bat. 3 hauek baiezkoa esan zuenen, Foru Aldundikin hitzarmen bat egin zuen. Baldintza zehatz batzuk eukitzeko postuk. Ideia zalako 3 artean postu duin bat eskaintzea langile horri baita. Hala, 3 herrik egin zuen konpromisoa Foru Aldundikin, bai lanpostuen errepeten sartuko zuela, lan zerrenda hortan, udaletxe guztiek daukien lan zerrenda hortan, beti norbait joteko postu hori betetzen, eta bakoitzak ardura hartu zuen, baita ere baliabidek jartzea teknikari hori kontratatzeko. 3 kontratu entzien, ez du mankomunidade bat sortu, hitzarmen hortaz aparte alkarrek ez daukie behaien artean bestelako harremanik, ze 3ek bai gare kokauta
eremu eskualde berdinen, baina ez dare alkarren ondon, eta bakoitzak bere ibilbide propio dauzke alor guztitan. 3 udalerri desberdin dira, 3 alkatekin, zinegotze desberdinekin, eta abar da bar. Kokapen hortan baita ere, bakoitzak dauzke 1500 biztanle inguru, Zaldibik pixkat gehiago eta Lehorretak pixkat gutxixo, negoro bilduta 1500 inguru. Eta kontratu hori egiteko beste baldintzatako bat Foru Aldundik jarri zona izan zen, 2019 urtea bukatzeako kontratazioa burutu izana. Nire kontratua hasi zen 2019ko abendu 23. Eta holaxe, 3 kontratukin, ez zekien ez oso ondo nola kontratua erabaki izan bakoitzak zeuken gizarte langileen baldintzakin parekatzea, berdintasun teknikaren baldintzak, eta bertxan hasi ginen, hola. Hor baita, importantea, Foru Aldundik konpromiso hartu zola lehenengo 2 urtetan ekonomikoki launtzeko, kontratazio hortan. Lehenengo urten kubritzen zuen berdintasun teknikaren soldatan parte handi bat, eta 2. urten parte txikixoago bat, baina baita zerbait kubritzen zuen. Naizta konpromisoa zen urtez urte jarraitzea 2 urte horietaz aparte. Oain, ja pasako nitzake lan egiteko modua nola arreglatzen nahi zen 3 herritan. Hasieratik dauzkat, bai? Ez dakit guztia jarraitzen duzuen, bai? Vale, horrela orduan. Bestela egiten dugu laurpen txikitxo bat. Podemos hacer un resumen corto en castellano para... Sí. Hablaba de la fórmula de contratación entre los 3 municipios que se pusieron de acuerdo, que aunque están en la misma comarca, no forman parte, no tienen otros vínculos relacionados, entonces la contratación fue a 3 partes entre los 3 ayuntamientos. ¿Vale? Que la contratación de la técnica estuvo apoyada durante 2 años por la Diputación Foral de Guipúzcoa, que aportaba inicialmente la mayor parte del sueldo, digamos, de los gastos de personal de la contratación, y en el año siguiente un porcentaje menor, y así progresivamente hasta que fueron los 3 ayuntamientos los que asumieron totalmente el coste del contrato. Bai? Gutxi gora bera, hortik, ez? Vale, aurrera. Bai, lan egiteko moduan ikon, hori, esan bezala herri bakoitzen 153,53ko jardunaldi daukat, totalan osoa arte, eta bakoitzen individualki lan egiten dut, hau da, ez ditut normalen programak eta proiektuk eta antzeko ezerre partekatzen. Azkeneko 6 urtetan, formakuntza online bat egin dugu 3 herrik batea, eta gero bai batean gendula baita indarkeri matxistan kontrako arreta eta koordinazioko protokolon osatzeko prozesua, baina bertatik 3 protokolo desberdin atea zien emaitza bezala. Eta hori izan hasieratik zeon helburua. Bai pilau gendun prozesua, bai iruditzen zitzaiolako aberasgarri ezala parte hartze hori, baina emaitza desberdinekin. Hori kenduta, bakoitzen dana individuala da. Astea banauta dauket ordutegi zehatz batekin, 3 herritan gutxi gora bera denbora berdine pasatzeko, laneako portatil bat eta mugikor bat dauzkat, gauzak errazteko, azkenen bestela lio handi izango litzakelako eremu bakoitzen ekipo desberdin batekin ibiltzea, eta horrek errazten ditelako baitaren naizta toki batenean urgentzizko gauzak baldin badia beste toki bateko lanak egiten junalizatean. Eta mugikorrake beste inbestea. Eozinek nekin itzein nahi baldin bada, nekin harremanetan jarri nahi baldin bada, bai lankidek diela, alkate, zinegotzi,
eo kanpoko kontratazio baten zerbait dela, jale hundi dalako herri deika ibiltzea ber nun oten dagoen. Ze hor baita oso garrantzitsua da malgutasune. Bai teknikaren aldetik, bai politikaren aldetik, malgutasun hori bermatzea. Ze naiz da zehaztuta euki, batzutan ezin da hola mantendu, bilerak diela, eo parte hartzen den bestelako programatzuk diela eta, ezinezkoa da herriz herri momentu zehatzetan bertan egotea eta lana hola kudeatzea. Eta hortaz aparte, espazio propioke badauzket alare herri bakoitzen. Bulego propio bat, behintzat, toki propio bat, mahai batekin, portatile konektatzeko toki batekin, sarea konektauta portatile importantea da, zerbitzu itare konektauta egon alizateko. Eta nire aldetik irutzen zait baita importantea dela herriz herri eotea, hau da, udal guztitan eotea, herri txikik izan da, azkenen bertan murgiltzen ez baldin bagea, bertako giron, ezinezkoa dalako ezautzea. Ez da olako moduik jarraipena eiteko, ez baldin magare bertan. Lan dinamikak oso desberdinak dietuki batetik bestea, eta azkenen bakoitzen igual, hori 1500 biztanleko herrik die, naren idazkari bat, idazkari kontu hartzaileak kasoltan, administrari bat hobi, eta kulturako teknikaria eta asko gehiago ez. Arkitektoa, nire antzea hasten behin hobitan ezautzen dana herrin, eta gizarte langilea. Eta gizarte langileare normalen herriz herri ibiltzen da. Hortaz, behaiekin eoteko ia modu bakarra hori da, herri hoitan eotean. Horrekin lotuta baita ere, eote horrekin, kontratazioa aintzan momentun, ez dakit hori foru alduntin baldintzatako bat izan zan, herrik behaien kasa erabakiztuen, baino asko londu zuen zerbait izan zen, kontun izan da figura berri bat zala berdintasun teknikaria eukitzea herriotan, arduradun politikoa oso presente egotea. Hau da, herriotan normalen alkatea bakarrik dao liberauta, hortaz alkatea oten da udaletxean, eta zinegotzi gehienak, behaien lan jardune daukia, gehienak gainea gure ordutegi berdine partekauz, eta hor bai da garrantzitsua hasieran behintzat, netzako behintzat esperientzitik hola izan zen, alkatea izatea arduradun politiko zuzena, batetik indarra ematen ziolako figura horri aurre aiteko eta bertatik landu nahi zien programak aurre emateko, eta konpromiso zuzena eukitzea alkaten aldetik hortako eta kontzientziazio hori oso garrantzitsua da, bestela, askotan, burruka baten bizi galako pixkat, eta konpromiso eta laguntza politikoipe gauzak aurrea ematea iaia zinezkoa dalako, eta alkatea baldin badau hor ardura hori hartuz, eta gaina, ni berdintasun teknikari udaletxen daun momentuetan arreta jarreko diona eta denbora pasako dona zer eta nolain erabakitzen, ze azkenen guk ezagutza tekniko dauzku, baina herri ezagutzen dona bertan daun politikari da gehienetan. Hortaz beharrezkoa da hasieran mintzat, tokie ondo egokitu arte, bertan komunikazio zuzen hori ia denbora guztien. Orduan nik bai uste dut oso garrantzitsua dela hasiera baten gutxinez, alkatea ez baldin bada, teknikarikin denbora asko pasatzeko aukera daukan zinegotzi arduradun bat eotea arduradun politiko modun. Hori esan da gero,
baita teknikari eukitzen, nahiz eta eren baten dion toki bakoitzan, bai ematen dola aukera zeharkakotasunen lanu egiteko, udalerri txikitan, nahiz eta gutxion eta bertan jotek bai ematen do, teknikarioekin harreman zuzen eukitzeko aukera, era informalene behaien lanketan sartzekoa, eta aukera asko ematen ditu txikitasun hortan eragina azkenen askoz zuzenago ikusten dalako egiten deun lanana. Batzutan oso frustrantea izan daike, gehienetan dalako, o arrakasta ikaragarrie, o ezerrez. Baina da honen oso errez ikusten da. Bai, ozein programa horrea eman da, baita ere, ekintza txiki sueltok egiten nahi balimagea, eta horrek ikusten dio, nondik noa jarraitu, pista argik. Eozin formakuntzagatik, atea daikelako prozesu oso polit bat, zuzenen, eta aukera ematen diulako, ia komunitate oso batea gerturatzeko zuzenen. Eta behaiekin harreman eukitzeko, eta ardurak hartzen juteko pixkanaka, eta adibidez esate bateako, oain zaldibin sortzen egia, emakumea dindun, alduntza talde bat. Simurrak semurri izenekoa. Udaletik atea zen prozesu hori, baina ja gaur egun bastante autonomok die, eta oain ja, hola egia, eta lehen esaten duen malgutasun horire aintzakutzat hartuta. Irikita egon behar geha, ezin geha izan estankok, ze programak leku gehiotan eola izango die, baina hemen behintzat osatzen deunetik aurrea ematen deunea, 1000 huelta ematen dizkiu gauzai, eta egokitzen juten geha denbora guztien. Hori izan da, berdintasun teknikarik, pixkat perfil hori aintzadutzat hartu behar da, eta herri bakoitzeke nire kasun behintzat konsiente izan, baten funtzionatzen duenak, besten ez daukela zertan funtzionau, bertako bizimoduk oso desberdinek dielako, nahiz eta teorin alkarren gandik neko gertu egon, eta antzeko hori biztanlerie eta baino oso desberdinek die. Jokaerak oso desberdinek die, hasita herri bakoitzen daren errotutako tradiziotatik, eskola noa juten dienetik, osasun sistema nun daukienetik, ze bakoitzek joera oso desberdinek dauzke, eta udaleko lanare oso desberdinek datoki batetik bestea. Eta ez dakit zer gehiago kontau esan. Vale, egingo dugu laburpentso bat gazteleraz, eta en esta segunda parte ha estado Arantzazu ha estado dando un poco las claves de cómo organiza el trabajo, cómo funciona con 3 planes totalmente diferenciados, 3 dinámicas de trabajo totalmente diferenciadas, y ha mencionado algunas de las cuestiones que son importantes en el funcionamiento en pueblos pequeños, que es tener presencia en los 3 pueblos. Ella reparte su jornada de trabajo en los 3 pueblos de una manera más o menos equitativa, dedican más o menos al mismo tiempo, y el tener presencia en los pueblos le permite conocer de cerca y tener conexión con la realidad de cada uno de los pueblos, pero también tiene que trabajar con un margen importante de flexibilidad, porque como responde a las necesidades de los 3 pueblos, hay veces que están bien ordenadas y a menudo no tan bien ordenadas. Entonces, bueno, tienen pactado que puede, de alguna manera, funcionar con esa flexibilidad. Otra de las cuestiones que estaba mencionando es que desde el principio se vincula la figura de la técnica de igualdad en este caso a la alcaldía directamente, que es del personal político del ayuntamiento que tiene presencia continuada, ¿no? Que por un lado le permite una interlocución continua y por el otro lado le da un amparo y una legitimidad para actuar como técnica mucho más poderosa que si no tuviera esa interlocución. Entonces la presencia del personal político de más alto rango es uno de los elementos que le hace funcionar.
Galdu doaz gauzak. Tartean, holan aipatzeko laburpentxo honetan, bitxia zerbait, Espazio propio bat eukitzea ere garrantzitsu iruditzen zait herri bakoitzan, eta gero ez dut esan, baina aurrekontu realista bat baita ere. Ze lan egiteko oso ondo dago, baina aurrekontu errealistai gabe gaur egun ezer gutxi egin daike. otro de los elementos claves es tener un presupuesto realista que le permita actuar en las... Y luego, aipatu daude, hablaba de... Esto es cuando las realidades las ves por microscopio, las diferencias aumentan, ¿no? Bueno, pues en los 3 pueblos, pese a que están cerca, tienen características parecidas y un número de habitantes más o menos parecidos, las dinámicas de funcionamiento son totalmente diferentes. Entonces, Arantzazu decía, lo que funciona en un pueblo no necesariamente tiene que funcionar en el otro, ¿no? Bueno, pues es otra de las características. Hace un trabajo de artesanía muy cercano y muy pegado a la realidad de cada pueblo, ¿no? Y según sean las prioridades, pues eso, creo que ha mencionado un ejemplo, y es que en Zaldívar estaban montando un grupo de empoderamiento de mujeres mayores. Hola, Isandez. Zaldibean. Y bueno, pues porque responde a la realidad de ese pueblo, donde probablemente las mujeres mayores sean muy activas y estén muy dispuestas y tal. Igual en Segura y en Legorreta, pues no tiene algo parecido, ¿no? Y funciona de otra manera. Bueno, adibide bezala ipini dago. Vale, Arantzazu se prestaba a resolver preguntas. Si tenéis alguna curiosidad o algo que le queréis preguntar, en euskera o castellano. Ez, baterez. Bueno, aurrera egingo dugu, eta bestela ere badaukagu aukera bueltatzeko, galderekin eta... Bale, eskatzen dizugu hor tartetxo batean jarraitzeko, mai ingurua amaitzen dugun arte, eta gero behar bada suertatzen dira galderak edo, bale? Venga, mila eskera, Arantzazu. Barkatu. Mikrofonoa, bai, bestela berak ez da entzuten. Sí, no, preguntaba si se hacía programación o actividades conjuntas que tuvieron un impacto entre los 3 municipios, más de conjunto, o es siempre individual y específico en cada uno de ellos. Entzun dozu, Arantzazu? Bai, entzun dat. Bueno, a ber, nik euskaraz erantzungo dut, zenditzen dut, gero traduzitzen diozu, Nire hasierako intentzioa bai izan programa batzuk partekatzea, baina gero ikusi nune izan zen oso errealitate desberdinek zerela, eta bakoitzek hasteko bere ibilbide propioak egin da zeuzkela gai batzukiko, eta horiei jarraipen ematea zela bidezkona. Bai batekok beste bateako batzutan balio izan daikela. Eredu bezala igual hastapen bat emateko programa bati. Baina batea egin den, hori, azkeneko 6 urtetan batea egin den gauza bakarra izan da, indarkeri matxistan protokoloa, arreta eta koordinaziokoa, prozesua batea egin duen. Herri bakoitzan egin uzten saiota, etorri zian beste herritako osakidetza, politikarik, eskola baita sartu gendun prozesu hortan, eta danetako ordezkarik etortzen zian saio herri batetik bestea. Prozesu bat egin gendun, baino gero bakoitzen ateazan protokolo propio bat. Baino prozesu bat egin gendun. Hori izan da partekaudeun gauza bakarra. Gero bakoitzen plangintza berdinei bakarra egiten dut, berdin bidean programak jartzen duen eredue jarraituz, iruditzen zaiulako bai nei eta bai politikoki epe laburrea indako plangintzaekin hobeto funtzionatzen deula, oda 2 urteako plangintzak die, eta hoik alkarren oso antzekok die. Gauza batzuk bai darela oso zehaztuta baten darenak eta beste baten igual ez darenak, baina lana baliagarrie da baten egiten dana urrengoke
eiteko. Adibidez hori hola da. Gero, bai diru laguntzatako eta bestetako danetatik aurkezten dugu. Osea, udalerri bakoitzatik proiektu propiok aurkezten ditugu. Bai Foru Aldundia, bai Emakundea. Indarkeri matxistan hori kenduta, hori bai aurkeztu gendula 3 herrik baterauta. Beste guztitako banaka funtzionatzen dugu. Esperientzi batzuk partekatzeko balio do, baina orokorren bakoitzen bere bidea hartzen du. Eta gehiago hainaiz, igual, ez dakit, gehiago da, zoru pelbikoa lantzeko ikastaroa antolatzen dugu. Ikusita igual herri baten oso ondo funtzionatzen dola, igual saiatzen gea beste herritane praktikan jartzen. Eta igual funtzionatzen du, eta igual ez. Baina hortaz aparte, indarkeri matxistenak enduta, beste zer, ez dugu partekau. Gero bai programa batzutan parte hartzen dutela 3 herrin ordezkari modun, izan lehikela hori berdin bidean, eta Foru Aldundiko berdintasun teknikarien langunea, eta berdin sarean ez dugu parte hartu oain arte, gehien bat beste 2 programatan parte hartzekin nahiko lan, suposatzen dolako, eta denbora mugatu edalako. Baina, oitan, bai 3 herritatik zuzenen parte hartzen dola, eta hortako, bai akordiota iritsi behar duela, 3ek nolabait, batek nahi ez balen bado hor parte hartzea, beste 2 onartu egin behar duela, zen ezin izan zati 3, eta baten izanen jun, eta beste denez, eta holako gozak. Baina, ez dakit erantzun deten, baina... Bai. Más o menos básicamente no hacen actividades conjuntas. Ha habido solo una experiencia en la que compartían un proceso común, que era el protocolo de violencia, en el que participaban representantes de los 3 municipios en todas las sesiones, pero que finalmente cristalizó en 3 protocolos diferentes. Que lo único, decía Arantzazu, que lo único en lo que funciona, o sea, que es compartido es en la representación. Cuando ella como técnica va representando, representa a los 3 municipios en los diferentes foros, pero que es lo único. Que en el resto a veces copian fórmulas de uno a otro y a veces funcionan y otras veces no funcionan. Pero conjunto, solo la experiencia del protocolo. Es que igual, ahora que está Ya, que no están geográficamente pegados unos a otros, o sea, no están al lado. No hay una movilidad natural entre los 3 municipios. No funcionan de manera conjunta. Vale, mila esker Arantzazu, oso eskertzekoa zure azalpenak eta pasako gara orain Txorierriko ordezkaritzara gurekin da Anen Beita, mankomunitateko teknikaria, gurekin egotekoa zan ere bai, mankomunitateko alkate ordea, baina azken orduko kontua dela ezin izan da bertaratu orduan. Anek egingo dago azalpena, uste dut. Egunon guztioi, lehenik eta behin eskerrik asko gonbidatzearen eta gure zerbitzu zelan funtziona dauen azaltzeko aukeri eukitzearen, eta bestetik parkamenaz, mankomunitate buru ordea ezin izen da etorri da. Okigu banatuta aurkezpen alde bartetik apostu politikoa, alderdi politikoak azaltzeko, eta nila burua gehiago, eguneroko lanien zelan jarduten dugun. Ana, supasen. Azteko Txorierrin 6 herri osatzen dabe, Derio, Larrabetzuleza, Maloiu, Sondika eta Samudiok, mankomunidadie sortu zan 1989 urtien, eta bertan udalak emonezibietzen zerbitzu asko dauz mankomunatute. Esate baterako berdintasun zerbitzu mankomunitatien dau, eta beste hainbat zerbitzu garrantzitsuak esate baterako gizarte zerbitzuek, argiteri publikoa, zaborrak eta hondakinek, eta euskera. Orduen fizikoki ni mankomunidadien egotenaz.
hemen apur bat dekogu, berdintasun zerbitzuen sorrera nos hasi izan, ikusten dugun moduen, ja urtie dara guz berdintasunen lantzen txori herrin, hasiera baten, hasi izan 2010 urtien, bakarrik behar izan agonzalako berdintasun plana garatzeko, orduen pertsona bat kontratezan zerbitzu hori emoteko orduka, eta bueno, aste zati bai, mankon dauela, egaz behargintzatz hori herri dala sozietate publiko bat, eta bueno, horren bitartez kontrate genuen. 2014 urtien, berdintasun teknikarize ja esan egon bakarrik orduka, osea esan bakarrik planak eitzeko, bakizik eta jarduerak, ekintzak, alduntze proiektuak eta eitzeko, eta bueno, berdintasun teknikarize jardunardi erdizen egon zan. Urtik inbazen jardunardi erdizen, egiz eta 2020 urtien ja jardunaldi osora pasu zala, baina 2021 urtien erabaki politiko bat izen zan, programa bitartez kontratatie, bitarteko funtzionario moduen. Orduen, die 4 urte bitarteko funtzionario giza, eta ja lanpostuen zerrendan sartu da. Osa, ikusi da zelan apostu politiko bat egondan, ez dela izen bakarrik behar izan batzutarako, eta egiturako lanpostu badala. Osa, garrantzizedeko lanpostu bertan egotie. Azkenien bai, legie beteteko ikusi da zelan, esan dozuen moduen lehen, berdintasun teknikari bat egon bierdala, eta oiki da bela aurrekontu propio bat, eta bueno, hor ikusten da, zer nolako apostu politikoa indan, eta hasi ordu batzutatik sartu dala ja lanpostuen zerrendan. Orduen esango moduen lanpostuen zerrendan sartu da ja on jago posak eta bitartez okupeko da plaza hori. Eta bueno, estruktura, lehen esante moduen berdintasun zerbitzu mankomunitatien dau, 6 herri gauzatzen dabe, orduen da 6 herri gehi mankomunitatie, osa ez da lehen azalduan moduen 3 herrizek ez tekirauen artien zer ikusik, hemen dana dau lotute, hasiera baten esateko mankomunitateko bere aurrekontu propioa, eta udal bakoitza deki beste aurrekontu propioa berdintasunien. Zelan gestionetan da mankomunitateko aurrekontu propioa, udal bakoitza biztanleri zen arabera, moten dabe, finantzaten dabe aurrekontu hori. Gero bai, modu transbertzalin eitzen dugu lan, mankomunitateko esperientziak herrizetara pasetan doguz, edo herri baten zabaldu dugun prozesu bat, beste herrizetara zabaltzen dugu. Osa, azkenien beti dago harreman bat, eta beste alde batetik basaltzeko lehen, herri bakoitza bere berdintasun plana eukitzen man. Osa, eukitzen man, eta erabaki genuen pasan urtien ikusot izen zala, erabaki izan berdintasun plan bakar bat eitzie herri guztizentzako, naiz eta gero herri bakoitza bere plangintza aukiz, azkenien herri guztizek ez teki berdintasune eibilbide bardine. Egiz da hori markeuen genula planan barruen bebai, azkenien herri batzuk beste baino ibilbide luzeagoa deki da hori azpimarratzekoa da, azkenien zer nolako lanketa indan berdintasunien, orduen esate baterako Larrabetzuko kiko ban bere 5. plana, eta beste herrizek 4. eta mankomunidade mailan izango zen 3. plana. Oin da, dana bateratute askoz be operatiboa badalako, eta azkenien errezago dalako gestionetako. Esan de moduen herri bakoitza bere aurrekontu propioa deko bai ikastaro, protokolo, planak itzeko, gero sartuko naz apur bat zer egin dan herri bakoitzen azaltzen, eta gero, bueno, herritari zuntako prebentzio eta sentsizazio kanpainak eitzen die, bai mankomunitate mailan eta bai herri mailan. Osa, apur bat, hemen bai badaula estruktureta danan arteko lanketa bat, eta ekintza banatu itzen die bai. Gero, lan eitzeko modue, oso desberdina da bai mankomunitate mailan edo udalen mailan. Osa, mankomunitatien nire harremanetarako pertsona zuzena da mankomunitate buru ordea. Osa, azkenien bertan teknika izo gauz eta gure harreman zuzena mankomunitate buru ordie, beragaz lantzen da bai programazioa eta barlen lana. Naiz eta nik mankomunitate buru ordegaz landu, gero hori erabakitzen dabe alkate guztize, proiektue aurrera erungo badan, edo azkenien nik komentetan do zer guko genunein, eta bueno, gero hor dau erabakize. Horretaz gain, mankomunitate mailan 3 hilero edo batzen gara mankomunitate berdintasun batzorde deitzen dana, berdintasun batzorde horretan dauz alderdi politikoko bikide. Eta bueno, saltzen dugu apur bat zertan gabizen, zeintzu izen egin dugu zen proiektuek, ekintzak, zer nolako zer antzun eukidaben herri mailan edo,
eta bueno, eta beste alderdi politikotik, beste proposamenik badekin edo jasoitzen doguz, eta ikusten daiaz albadan aurrera erun edo ez. Osa, azkenien proposamena jatzo, baina gero ja ikusien bizitan da. Eta bueno, gero udaletan, naiz eta udal gehienetan bardin jokatu, batzuan desberdine da, harreman oso zuzena dekogu alkatiegaz eta berdintasun zinegotxizegaz, osa, nientzako harrematako pertsona beti da bekeizentan berdintasun zinegotxize, osa, beti gauz batera lanien, naiz eta ez egon libereta, osa, aldatzen dugu, nimo algutasune deko, tortutegiz aldatzeko eta tauregaz batzeko alda benien. Beste herri askotan, talde horretan sartzen dugu kultura teknikarizek ere bai, azkenien eurek die udaletxe barruan dauzen pertsonak, torduen euren bitartez, euren esperientzatik, antolatzen dugu ekintzak, euren bitartez antolatzen da bai programazioa eta barne lana, eta bueno, gero herri batzutan dekoguz emakume kontseiluek, talde feministak, berdintasun kontseiluek, eta bueno, horregaz gehien bat itzen dana, kanpora begiratutako ekintzetan zer aldogunein. Zapur bat da, programazioa antolatu. Eta lehen esante moduen, azkenien berdintasune modu transbertzalien lantzen da herri guztizan eta mankomunidadien, esperientzia batzutan funtzionetan dabe, eta saiatzen gara herri guztizek batera joaten protokolo edo plan askotan, eta hori. Eta bueno, hemen dauz, apur bat laburtut ipindot herri bakotzien zerreitzen dugun, hasieratik basate baterako mankomunitateko aurrekontu da herri guztizen aurrekontue, orduen batez behitzen duguna da eskolatan eskidetza tailerrak eskaintzen duguz, 5 eskola publiko dauztori herri mailan, orduen eurei eskaintzen dakiez eskidetza tailerrak, derion dekogu instituto publikoa, 7 lerro dekoz, orduen betan eskaintzen duguna indarkeria matxistan prebentzioan inguruko tailerrak. Horretaz gain bebai lantzen dugu bai politeknikan dala lanbide heziketan tailer batzu burutzen dugu bebai. Eta hori dana da azkenien amankomunien, azkenien eskolan hasten gara lanketa bat egiten, eta gero institutuan jarraitzen dabe eta lanketa horregaz jarraitzen dugu. Orduen erabaki izan, mankomunitate mailatik ordaintzie, azkenien onura herri guztizentzako osalako, eta ez herri bakoitza bere programa antolatu. Beste askotan, emakumei zuzendutako alduntze tailerrak antolatzen dugu edo mankomunitatetik, edo herrizetatik, adibide moden oin antolatu dugu irakurketa klub feminista bat eta inda mankomunitatetik, eta bertan Txorierriko emakume guztize emakume asko parte hartzen dabe, baina beste askotan aldien edo alduntze ikastaroak herrika, askotan egin dugu lehen hileroko ikastaroa edo menopausiana, da egin dugu herrika, ikusi dugu interesa herrizetan dauela. Apur bat ekintzak banatzen dugu, edo interesa badauen herri guztetan, herri guztetara pasetan dugu. Pasan urtien egin genuen berdintasun barne plana, legez derrigortute gauzunak eudalak eukitzera, orduen aurrera egin genuen, erabaki genuen herri guztizetan batera hasi prozesu horregaz, azkenien danak bide bardinien goazelako, orduen zabaldu genuen prozesue, eta horregaz batera egin genuen sexu jazarpena eta sexuan oinarritutako jazarpenari aurre egiteko protokolo hain genuen bebai. Gero hor ikusten da moduen, herri batzuk askoz be aurreatu hau doaz berdintasunegaz, eta beste batzutan ekintza gitzea behin dire. Gero esate baterako, derion mailan eta beste herri batzutan landu da irigintza genero ikuspegiagaz, horre gauzak azkenen udalan eskumena dizelez, udaletik eitzen die, ezin die iman komunidade mailatik, edo protokolo interinstituzionala landu da derion, eta bebai erantzun indarkeria matxisten kasun aurreitzeko erantzun protokoloa bebai. Lezaman inda zaintzan inguruko diagnostiko bat, herri batzutan dauz jaietarako protokoloak, dauz berdintasun kontseiluak, emakume kontseiluek, apur bat, gero herri bakoitzan errealidadie da desberdine. Baina, lehen zante moduen, berdintasun zinegotzi segaz eta kulturteknikari askogaz, lanketa hori aurrera erun alda. Tanik izango namen listo. Vale. Ulertu da, edo... Igualarin. Behar dugu azapena gaztela, necesitamos que haga traducción o más o menos lo habéis podido seguir. Más o menos sí. Vale, el caso de Txorierri, como nos contaba Ane, es bien diferente del caso de Seguro de Legorreta y Zalibia. Aquí funcionan desde la mancomunidad. Nos ha explicado progresivamente cómo
la decisión política va generando condiciones de estabilidad y de continuidad en el puesto de la técnica, en la contratación, y que actualmente forma parte de la plantilla de la Mancomunidad y está en la RPT de la Mancomunidad, como existe el puesto. Eta dago, atara oposaketa egiteko. Pues está en proceso de oposición ahora mismo. Vale. Anne nos explicaba cómo tiene una dinámica de funcionamiento en el que hay cosas que están alojadas, digamos, en la mancomunidad y otras en los pueblos. Para hacer esto cuentan con un presupuesto a la mancomunidad al que contribuyen todos los pueblos y luego cada uno de los pueblos tiene su propio presupuesto para desarrollar actuaciones en el ámbito de igualdad. Aquellas actuaciones que se entiende que son conjuntas y de las que se beneficia la población de Torochorierri al margen de donde vivan, como son las actividades en los centros escolares y demás, se pagan desde la comunidad, es decir, van contra el presupuesto de la mancomunidad y, sin embargo, las actuaciones que se circunscriben a cada uno de los pueblos se sufragan con el presupuesto local. ¿Vale? Esta fórmula doble, digamos, de financiación les permite tener una capacidad de desplegar actuaciones mucho más potente que si lo hicieran solo individualmente, ¿vale? Y luego hay una réplica de algunos proyectos se ponen a la vez en funcionamiento en todos los municipios, pero generalmente se inician en la mancomunidad o se pilotan en la mancomunidad y luego se despliegan o se replican en el resto de los pueblos, ¿no? Vale, y luego está enseñándonos cómo la capacidad, digamos, de cada uno de los municipios y el recorrido que tienen, pues hace que haya diferencias en el despliegue de actuación que tienen cada uno de ellos y que eso está ajustado, pues eso, por un lado a la trayectoria, pero también a las condiciones y a las realidades de cada uno de los pueblos, ¿no? En algunos existen consejo de igualdad o consejo de mujeres, en otros no, en algunos, en casi todos hay, por ejemplo, cursos de empoderamiento, talleres de empoderamiento y demás. Pero bueno, intentan como replicar lo que funciona en unos, lo van llevando a otros, pero sin perder un poco la capacidad. Y una característica que también es diferente de lo que nos contaba Arantzazu anteriormente es que el puesto de trabajo de la técnica de igualdad se ubica físicamente en la mancomunidad, ¿vale? No se desplaza, salvo para cuestiones puntuales o reuniones, no se desplaza no tiene puesto de trabajo en todos los municipios, ¿vale? Tiene ventajas y desventajas, pero bueno, pues es otra fórmula de organización. Vale, ez dakit galderarik dagoen, punto honetan, edo azkenengo esperientziarekin jarraituko dugu, daukagu... Sí, dices que trabajas físicamente en la mancomunidad. Para trabajar con los grupos, asociaciones y demás de cada ayuntamiento, ¿cómo se trabaja eso sin estar presente o teniendo contacto con ellas? Euskera zingo dale betu asaltzen dut. Mogitzenaz herriz, si tengo una reunión, me voy a ese pueblo, me junto y todas las reuniones que son con asociaciones y con grupo de mujeres es a la tarde, o sea, me organizo un poco mi horario también dependiendo de las reuniones. Pero te desplazas. Me desplazo al pueblo, sí, sí, claro. Con la gente sí, o si quedo, por ejemplo, con el alcalde de Lezama, me voy hasta Lezama y me junto allí. O sea, me desplazo yo para todas las reuniones, para todo. Es que ricasco. Vale. Vale. Aurrera egingo dugu eta jarraituko dugu gelditu. Etorriko zara? Bai. Bueno, gaurkoan gurekin aiaraldeko kuadrillaren esperientzia azaltzeko eduki behar genuen badakoago hemen presidentea, eta? Presidentea da bera, bai. Bai. Iñigo Pinedo, pantailan duguna, egunon, arratsaldenez, egunon, guardion. Eta gurekin egotekoa zen bebai naia, kuadrillako teknikaria, baina ezusteko bat gertatu zaio familian eta ez du posible izan. Zorionez, eta bantai esan dugu,
nahiaren aurretik miren zegoen Aiaraldean teknikari, eta aprobetxatuko dugu hemen daukagula, eta bera kontatuko digu, bera eta Inigoren artean. ¿Vas a empezar tú, Íñigo? Sí. Venga, va, aurrera. Vale, bueno, pues como ya habéis hecho la presentación, mi nombre es Íñigo Pinedo, soy presidente de la cuadrilla de Ayala hasta prácticamente hoy. A partir de hoy será la cuadrilla de Ayaraldea, ya que, bueno, pues hoy nos han dado la noticia, ya que está aprobada en Juntas Generales de Álava, que el cambio de nombre, digamos, ha sido oficial. Estamos esperando a que nos lo trasladen de forma oficial, pero la cuadrilla a partir de ahora, en vez de cuadrilla de Ayala, será de Ayaraldea. Bueno, hecho este inciso, excusarme el no poder, por motivos de agenda, no poder estar ahí con todas vosotras y vosotros. Y bueno, pues expresar un poco pues el orgullo que tenemos dentro de la cuadrilla de Ayaraldea, en este caso, y en el mío propio, ¿no? Pues por haber sido elegidos como un poco referente del servicio de igualdad dentro de nuestro territorio y de nuestro país, ¿no? Antes de dar la palabra a Miren, sí quisiera un poco contextualizar un poco la estructura institucional que tenemos dentro de nuestro territorio, para aquellas personas que, bueno, pues no son de Araba, para que sepan un poquito en qué consiste esto de la cuadrilla, ¿no? Bueno, pues la cuadrilla está considerada como una entidad local territorial, que está regida por la norma foral de cuadrillas dentro de la Diputación Foral de Álava. Y bueno, tenemos como institución principal la Diputación, y después tenemos a las siete cuadrillas, ¿no? Incluyendo Vitoria, que tiene como, digamos, ámbito el propio municipio. De las 7 cuadrillas, la cuadrilla de Ayala quizás sea la más, digamos, heterogénea por los ayuntamientos que la conforman. ¿Por qué digo esto? Bueno, porque tenemos ayuntamientos pequeños y tenemos ayuntamientos grandes. Tenemos los 2 municipios más grandes después de Vitoria del territorio, como son Laudio y Amurrio. Y después, por otra parte, tenemos ayuntamientos más pequeños, como pueden ser Ayara, Artziniega y Okondo. Ahí es donde la cuadrilla presta este servicio en nuestros ayuntamientos pequeños, es donde la cuadrilla presta el servicio, viene prestando el servicio desde el año 2016 a nivel de igualdad. Tenemos en la cuadrilla una técnica con una plaza y bueno, ahora mismo ya está dotada y tiene carácter de funcionario de carrera. Esta plaza da servicio, como decía, a los ayuntamientos más pequeños y a la propia cuadrilla, ¿vale? Entonces, bueno, evidentemente en coordinación, como no puede ser de otra manera, con las técnicas de igualdad que existen ya en los ayuntamientos grandes como Laudio y Amurrio, ¿vale? Ahí existe una coordinación entre todas las técnicas que forman tanto de los ayuntamientos como de la propia cuadrilla. Entonces, bueno, un poco para ver un poco lo que es el entresijo de cómo se funciona, de cuál es la metodología de trabajo que se sigue con los ayuntamientos, en la propia cuadrilla, etcétera. Bueno, pues voy a dar la palabra a Miren, que como bien has dicho, hasta hace unos meses era nuestra técnica de igualdad y, bueno, y todo hay que decirlo, es la técnica oficial de la cuadrilla, ya que es la que tiene la plaza de la cuadrilla. Y bueno, hasta unos meses ha sido nuestra técnica y desde luego conoce todos los entresijos y el modo de funcionamiento y la estructura que tenemos dentro de nuestra cuadrilla. Y sin más, pues animar a todos aquellos ayuntamientos pequeños, ¿vale? A todos los ayuntamientos pequeños del país, a que de alguna manera, a través de los modelos que hoy se exponen aquí, pues se animen a tener el servicio de igualdad que a nuestro entender tan necesario es para que el país funcione. Eskerrik asko. Bueno, euskeraz da erderaz egingo dut, bietara egingo dut, eta Iñigok presidenteak esan duen moduan, bueno, 8 urte eman ditute Aiaraldeko kuadrillan, esan beharko orain, oso ondo. Aiaraldeko kuadrillan, eta bueno, hasieratik 16an sortu zen zerbitzua bera, lanpostua, eta hasieratik hasi nintzen bertan, 16ko urrian,
hasi ginen respaldizan, handagoelako kuadrilla, eta azkenian gure planteamentua da, Iñigok esan duen moduan, berba bapadago definitzeko, zer dan kuadrillako berdintasun zerbitzukoa izatea da koordinazioa. Hori da hitz zentrala gure lanian. Koordinatzen garelako udalekin, udalerriekin, esan behar gero Araban ez da bakarrik udalerria, gero herriak daude. Orduan gure koordinazioa izaten da herrien mailan, udalerrien mailan, eskualdekoa, eta aiaraldeko kuadrillako kasuan, kuadrillako 5 udalerriekin gehi Bizkaiko beste 2 udalerriekin, hemen daukagu gaina Orozkoko ordezkaria, berdintasun politiketan maila komarkalean ere lan egiten dugulako, batzutan kuadrillako 5 udalerriok, eta beste batzuetan aiaraldeko 7. Proiektu batzu ditugu alkarrekin. Orduan, badinotzuet, berba bapadago definitzen duena gure lana da koordinatzia. Nik guztien dut hori mankomunitate guztietan, kuadrilla, mankomunitate edo udal elkarte guztietan. Gauza bat egiten badugu da alkarrekin koordinatu, aldanik onduen emateko eman beharreko zerbitzua. Orduan, gure kasuan 3 udalerri kudeatzen ditugu zuzenian, 3, ez dira 6, 3, gu beti kontuan hartzen dugu, hanek esan duen moduan kontuan hartzen dugu 3 udalerriak gehi kuadrilla, laugarren erakunde moduan, funtzionatzeko orduan, eta horrek kudeatzen ditugu 3 txikiak, kudeatzen ditugu zuzenian. Plangintza, planteamentua beti da orokorra, danentzako, haude plangintza kuadrillan egiten da, baina ejekutatu, gauzatu herrietan, udalerrietan egiten da. Bakoitzak bere aurrekontua ditu, udalerriak eurenak eta kuadrillak eberia, eta gure lana izaten da dana koordinatzea. Eta ekintza batzuk, komarkala direnape, horrek azkenian herrietan gorpusten dira. Txandak oso importantia dira gure lanian. Ekintza bat antolatzen dozunean beti udalerri bardinean ezin dozu antolatu txandaka egiten dugu dana. Eta proiektua komarkala danian txandaka egiten dugu beldur barik sariak lantzean herri batean, topaketa egiten dugu aiaraldeko berdintasun topaketa, hori ere bakoitzean herri baten horrek txandok ondo zaindute, udalerri guztiak izateko merezi duten protagonismoa. Da orduan, udaletan egoten garenian, udal langilea gara. Hemen 3 udal txikietan egoten garenian, funtzionamentu, da diferentia da. 3 udalerri izan, edo 6 izan, edo esate baterako Arabako Errioxaren kasuan 15 udalerri dauzka kuadrilla. Karo, ez dauka zeri, ibili gara aiaraldean, ibiltari, 3 udalerri direlako ibiltari ibiltzeko, baina 6 dituzunean, edo 15 dituzunean, edo 9, karo, zailagoa da ibiltaria izatea. Orduan gure aiaraldeko kasuan bai, egun jakin batzuetan herri desberdinetan egoten gara, eta kuadrillari be egun bat gordetzen diogu. Ibiltari ibilten gara, eta hori bai, berdintasun politika publikoen 4 ardatzak lantzen ditugu, hori bai bermatzen dugula. Danetan, bai maila komarkalean, bai udal mailan 4 ardatzak lantzia. Mainestre mina, emakumeen alduntzea, gizarte eraldaketa, eta indarkeria matxista. Eta badinotzu plangintza beti da komarkala, kuadrillakua da, ikuspegia, baina gauzatzen da udalerrietan. Eta gero egiten garena da, kuadrillako beste udalerri biekin ere, Laudio eta Amurrioekin, koordinatu plangintza horiek. Ez dugu plangintzarik egiten, euren tresnak kontuan izan barik, eta gure arteko koordinazioa zuzenekoa da. Eta gero jarraitzen dugu, lurralde mailan ere oso koordinazioa handia daukagu aldundiarekin. Azkenian, berdintasun zerbitzuak beraiek ere aldunditik etorri zen proposamena, 16an diru laguntza baten bitartez, eta gero hango udalkutxa Bizkaian, Araban Fofela da, Fofelaren bitartez etortzen da finantziazioa berdintasun zerbitzuak ere finantziatzeko. Beste, kuadrillatik ematen diren beste zerbitzu guztiak ere horrela finantziatzen dira, baina hola izaten da. Orduan egiten duguna da badinotzuet, kuadrillako zerbitzutik, zuzenian,
kudeatzen ditugu Artzeniaga, Okondo eta Aiarako udalerriak, gestionatzen ditugu zuzenian, udaletan egoten gara eta bertako langile moduan jokatzen dugu, bertako udal espedienteak zabaltzen ditugu, bertako beste langile batzuk bertan gaudenian, eta gero kuadrilan gaudenian bertako espedienteak, eta mailako markaleko proiektuak handik eramaten ditugu. Hori izango zen, eta bai maila udalerrietan gaudenian, maila guztietan egoten gara, bai batzorde politikuetan, bai talde teknikoetan, eta bai gune parte hartzaileetan. Aiaran egoten gara emakume taldekin, bertako Aiara berdintasunaren aldeko foroan, gaina esan behar dugu Aiarako udalerrian sortu zala Arabako lehengo emakumeen etxea, herri txikia izateak ez du nahi esan ezer, eta hemen kasuan Arabako lehengo emakumeen etxea Aiaran izan zen, da gero torri zen Gasteizkoa. Zate batera, hori izan behar nuen. Eta dana izan da, dana da egokitzia, egin behar duzuna, eta beti aprobetxatu hori bai Arantzazuk esan duena, herri baten funtzionatzen duenak, ez daukazetan albokuan, eta hemen badago hurbiltasun bat, kuadrilla batekoa dira, eta harremanak daude udalerrien artean handia gainera. 12 kilometrutan daude 5 udalerriak, orduan euren arteko konexioa handia da, eta gero Bizkaiko beste biekin Orduña eta Orozkoekin harreman handia dago, eta hor zentzunean harremana dago, antxe mugitzen dira eta errezagoa da. Haude, realidade antzekoak daukie, baina egia da, leko baten funtzionatzen duenak ez daukala zetan bestian. Orduan hori egokitze hori egiten dugu plangintza orokorra bada ere, kuadrillakoa bada ere, udal bakoitzak dauka bere urteko plangintza, plan operatiboa. Hori udalak dauka, eta gero egiten zaio urte amaieran ebaluazioa. Ebaluatu egiten dugu, eta ebaluazioa egin ondoren, proposatzen dugu urrengo urterako plangintza. Baina udaletan egoten garenian, funtzionamentuara udal langilena. Hori baita, barriro diot, hori errezagoa dala egitea, 3 udalerri dituzunean, ze atarakontua gehiago baduzu, zailagoa da, ez danetan egotia, eta ondo heltzia. Hablaba de la cuadrilla de Aiaraldea, que mira, que a partir de ahora va a ser cuadrilla de Aiaraldea. ¿Cómo nos organizamos? Le miro a Nati porque, claro, el mundo de las cuadrillas, pues más o menos parecido, pero no igual. Decía que, y lo ha dicho también Tesíñigo, en nuestro caso tenemos una cuadrilla un poco híbrida, en ese sentido, porque tenemos 3 municipios pequeños, pero a la vez contamos en la misma cuadrilla con Laudio y con Amurrio, que segundo y tercer municipio de Álava, que tienen a su vez sus respectivos servicios de igualdad, con los que nos coordinamos. Hay una palabra que puede definir nuestro trabajo, es la coordinación, todo el rato, y con todo el mundo, en todos los niveles, nos coordinamos. Damos servicio directamente, gestionamos directamente las políticas públicas de igualdad de Artzeniaga, Okondo y Ayala, y a su vez también las juntas administrativas de Ayala, que son 24. También existe esa característica, ¿no?, de Álava, de trabajar también con las juntas administrativas, con los pueblos, que también se trabaja en diferentes programas. Y luego a su vez nos coordinamos, porque las planificaciones son todas a nivel comarcal, pero luego su ejecución es a nivel municipal. Y nos coordinamos todo el rato con Laudio y Amurrio, y también, además de trabajar solamente con los 5 municipios de la cuadrilla, también trabajamos muchos programas comarcales con 2 municipios de Vizcaya que conforman Aiaraldea, que son Orozco y Orduña. Y también tenemos programas como la Escuela de Empoderamiento Laia Aiaraldean, la tenemos también a nivel comarcal, o Beldurbarik también. Aiaraldea lo hacemos también entre los 7 municipios. O sea que siempre intentamos responder a las necesidades comarcales, entendiendo la comarca de una manera amplia, no solamente los 5 municipios de la cuadrilla, sino también incorporando a Orozco y a Orduña. Y concretamos políticas públicas de igualdad, los 4 ejes que hay que trabajar en las políticas públicas de igualdad en los municipios pequeños: transversalidad, empoderamiento de mujeres, transformación social y violencia
violencia machista, jugando siempre con eso, con un planteamiento comarcal, pero con una ejecución municipal. Y decir que cuando estamos en los municipios somos trabajadoras de los municipios y hacemos los expedientes municipales, entramos ahí en los expedientes, y luego cuando estamos en la cuadrilla, pues también somos, por supuesto, somos trabajadoras de la cuadrilla. Y siguiendo con esto, ¿no? Sobre todo nos coordinamos a todos los niveles, también nos coordinamos todos los meses con Diputación. Tenemos una red de técnicas de igualdad de Álava y tenemos una relación muy estrecha con Diputación. De hecho, la creación de servicios de igualdad en Álava vino por propuesta de la Diputación, primero por medio de una subvención y luego ya pasamos a recibir fondos de financiación por medio del FOFEL, que es el Udalukucha de Álava. Y bueno, pues eso, la característica yo diría de la cuadrilla es esa, que tenemos como 3 servicios de igualdad, 3. Si sumamos los 2 que hay en Orozco y en Orduña seríamos 5 servicios de igualdad, pero nos coordinamos y sacamos y aprovechamos esas sinergias y esas coordinaciones para intentar mejorar y dar mejor servicio a todos los municipios. Estamos todo el rato jugando con municipal, comarcal, municipal. No se pueden diferenciar. Cuando trabajas una cosa, trabajas la otra. Está todo muy unido. Y bueno, pues luego si tenéis alguna pregunta más, pues ya responderíamos. Vale, galderarik, hausnarketarik. Txano, mikrofona bestela. Handago zenak ez da bentzuten. Bai, badago. Egun on denoi. Bai, argitzea bakarrik, Orozko eta Orduña, bai gagoz Aiaraldean sartuta berdintasun kintzak edo barruenez, eta teknikaria batzatuten da Aiaraldeko teknikari dagozenak, ez? Baina dirualdetik eta importantea da Bizkaiko aldunditik jartzen dugu dirua eta eskatzen dugu dirua, bale? Osa, hori Araba da gauza bat alde horretatik eta Bizkaia funtzionatzen dugu modu desberdinetik. Baina gero ja teknikariak koordinazio hori bai dago, bai gure teknikaria joaten da Aiaraldeko batzarrera eta Orduñako teknikaria bare gauza bera, bale? Bakarrik desberdintasuna da, diru aldetik, Arabatik ez datorrela dirua, bale, Orozkora eta ez Orduñara. Baina beste aldetik, esan behar dut oso ondo funtzionatzen dauela Aiaraldeko berdintasun sarea edo, bai, oso ondo erabiltzen da, bai. Osa, alde horretatik, sorionak, inigori, mirenen beharragatik, izandako beharragatik, aunque miren jarretzen dago. Lanean, modu desberdina, baina jarretzen dago. Beste barik. Vale, Aiaraldeko berdintasun estrategia dituko diogu, dalango zerbait, eskualdeko estrategia bezala ulertzen dalako. Aukeratu dugun adibide hau da, nola baita esateko muturrekoena. Nahazten ditu udal txikiak eta ertainak, nahazten ditu lurralde bi, eta nahazten dau, inkluso, hori ez, egitura, udalez gaineko egitura desberdinak, ez? Rizando el rizo, eta. Hau dena erakusteko posiblea dala, eta posiblea dala adostea, eta maila desberdinetako adostasun horiek gauzatzea, udalerri txikien arteko, baliabideak partekatzea, eta barrez. Ikusi ditugu, 3 adibide desberdin, 3 formula desberdin, agian kuadrillakoa eta mankomunitatekoa gauza asko komunean daukiez, baina ikusi dugun bezala ez dira bardin-bardinak guztiz, badago hor kuadrilek eskaintzen dituzten baldintza batzuk, mankomunitateak agian ez dituztenak bermatzen horren beste, baita juridikoki, desberdintasunak dago zalako. Bueno, gure aldetik, onaino heltzen, bai. No, sin sentir ni nada.
Bueno. Ez du nahi. Artela. Bai. Mila esker etortzatik, Sí, no, has comentado que en Álava tenéis coordinación mensual con entre todas las técnicas de todo el territorio, ¿no? ¿Esta experiencia qué os aporta? Tener esa visión de territorio, es que, ¿cómo lo valoras? Porque me parece una cosa igual diferente, ¿no? Que no hay en los otros territorios. ¿En todos? Sí. Sí. Y en el caso de Álava, que pues eso, están repartidos todos los pueblos, ¿qué aporta? Sí, la característica de Álava. En Álava, sí. Aquello es normal, además. Guipúzcoa es de una manera, Vizcaya, y eso es bueno, además, que viva la diversidad, ¿qué vamos a decir? Pero en Álava sí que hay una coordinación muy directa. Tenemos una red de técnicas de igualdad de cuadrilla y municipales, porque también están las del audio y las de Amurrio. Y la relación es muy directa entre las técnicas. Y luego también con Diputación tenemos una relación muy directa también. La propuesta de creación de servicios de igualdad vino de Diputación. Eso también, claro, ahí está, ¿no? Esa relación directa que tenemos con Diputación, y lo que nos aporta es conocimiento de lo que están haciendo las compañeras, de lo que está haciendo Diputación, y nos aporta coordinación, que a veces es lo que más nos falta. Y nos coordinamos. Y lo que está haciendo cada una, que nos adaptamos a nuestras realidades cada una, porque son cuadrillas muy diferentes además. Mendialdea no tiene que ver con Añana, Añana no tiene que ver con Rioja Alavesa, con Ayaraldea. Son realidades muy diferentes, aunque sea dentro de la llanada, ¿no, Nati? Pues, realidades diferentes. Nos adaptamos a cada realidad, pero sí que hay cosas que podemos compartir, espacios que podemos compartir, y las compartimos. Y luego siempre hay mucho de aprendizaje de lo que está haciendo Mendialdea. Aprendes a mira y lo llevas a tu cuadrilla. Y también, pero yo subrayaría la coordinación que tenemos a nivel territorial, y eso es básico a la hora para aprovechar los recursos, para aprovechar los programas, para hacerlo de manera eficaz, coordinada, es como otra cosa. Y poder hacerlo, como es en el caso de Álava, es mensual. La coordinación que tenemos es mensual, vernos presencialmente es mensual, pero luego tenemos un grupo de WhatsApp, estamos en contacto diario, diría yo, tanto con Diputación como, o sea que es como un continuum. Luego tenemos como programa territorial, tenemos la estrategia Laya, que compartimos todas las cuadrillas, y no solamente las cuadrillas, sino todas las asociaciones, todos los grupos feministas que quieren participar en Laya, compartimos esta estrategia de igualdad. Y todo lo que sea compartir, todo lo que sea unir esfuerzos, indarra batu, eso siempre bienvenido, y más en el mundo de la igualdad, que todavía pues estamos como, no se nos cree, todavía, esto de la igualdad, qué exageración, pues siempre viene bien, ¿no? Unir las fuerzas. Indarrak metatzia beti dago, ondota berdintasun politika publikoetan gehiago, pero sí que compartimos esta estrategia Laya a nivel territorial por la igualdad y por el empoderamiento de las mujeres de Álava.